Niretzako oso garrantzitsua izan da txosten honetan parte hartu ahal izatea, nire istorioa eta bizipena kontatzeko aukera eman didatelako. Andoainen gertatutakoa ezagutzea ezinbestekoa da. Gauza asko gertatu dira, ez ezagunak direnak jende askorentzako. Gaztiak eta ezain gaztiak jakiteko. Andoainen ze gertatu zen, da hemengo historia, ze mat gauza gertatu ziren, gu geoke gauza asko ez tekizkiuta. Andoainen asko sufritu da, malko asko isuri da, gehiegi. Eta esan beharra daukat, sufrimendua ez dela atzoko kontua bakarrik, ez dela iraganeko kontua bakarrik. Gaur egun Andoainen ere asko sufritzen ari da eta. Eta espetxetara begiratzea besterik ez dago. Presoak eta haien senideak sufriarazteko nola zigortzen dituzten ikustea besterik ez dago. Terrorismoak sortutako sufrimendu egoera urte luze hauetan elkarbizitza desegin du gure herrian. Iragana ezagutzea edo ez ezagutzea oso desberdina da. Oroimena, bera, memoria, ez bada kontutan edukitzen, gertatutakoa bera desagertu egiten da. Eta hori ezinezkoa da. Bizikidetzaren inguruko txosten hau sufrimenduaren testigantza izan beharko luke. Gutxienez, batak bestearen sufrimendua ezagutzeko balio beharko luke. Eta gero norberak nahi dituen konklusiak ateratzeko. Creo que es importante que todas las sensibilidades que se encuentran en Andoain estén visibles en este informe para que nos podamos un poco entender un poco más entre nosotros y ponernos un poco en el lugar del otro. 40 urte, nik esan nuke 40 urtetik atzeakuak, jende gutxik dakila gauza askon berri Andoainen, ze gertatu zen. Igual batzuk, familien hitzein duelako, baina jende gehienak ez dakile. Eta guk ez, gauzain berri, gauza askon berri ez. Guk etxekoa bakiu, baina beste zenbat gauzan historik oso gutxiak izkiu. Orduan, bakoitzak bere borondatean jarri beharko du, egoera hau pixkanaka aldatzen joateko. Iragana, oraina ekartzen duten txosten guztiak dira onurak ekartzen dituen txostenak eta horregatik Andoainen ere txosten hau nahitaezkoa da. Guk eta gu bezala herritar guztiak ezagutu dezaten zer gertatu den, alde batekoak, bestekoak edozein eratako eskubide urraketak gertatu direla, etorkizunari begira jarraitu dezagun. Soy consciente de que en Andoain ha habido mucho sufrimiento durante muchos años y no solo por parte de las personas que han sufrido el terrorismo de ETA, sino también por el resto de personas que han podido sufrir cualquier otro tipo de violencia, como por ejemplo las torturas. Y quiero que quede claro que estoy completamente en contra de las torturas y que me parece una práctica totalmente inhumana. Aitortzen dut, txosten honen gaia deseroso jartzen dauen urrats bat dela. Ez da erreza niretzat horrelako gauza bat publikoan hitzeitea. Ta ulertzen dut edo uste dut Andoaingo alderdi politikoak ere berdin dabiltzala. Urduri ni hemen orain nagoen bezala. Horregatik eskerrak eman nahi dizkiet, bai udal gobernuari eta baita alderdi politikoei ere txosten hau bultzatu izanagatik. Esan hori da, herri batek bere iragana ahazten baldin badu, gertaera berdinak errepikatzeko arriskuan dagoela. Eta hori ezin dugu albideratu, hori ezinezkoa da. Las actitudes de los andoaindarras han sido muy diferentes durante esos años. Por ejemplo, en mi caso, yo nunca he insultado a nadie, ni he despreciado a nadie. Siempre he estado en contra de todo tipo de violencia, venga de donde venga. Y sin embargo, a mí, durante muchos años aquí en Andoain, me han hecho la vida bastante difícil. Me han insultado, me han despreciado por pensar diferente y ser hija de Stanis Amutxastegui, han apoyado asesinatos de amigos y han también apoyado la kale borroka, que a nosotros nos ha hecho bastante daño, la verdad. Andoainen eta hemen Euskal Herrian ideia politiko guztiak ezin dira oraindik defenditu. Proiektu politiko guztiak askatasunez defenditzeko eskubiderik ez dago oraindik. Eta hori begibistakoa da. Katalunia da horren lekuko. Independentziaren aldeko erreferendum bat antolatzeatik, 25 urteko espetxe zigor eskarak eskatu dizkiete Madrildik. Sufrimendu horren sortzaileak eta berarekin ados zeudenak esan beharko lueke egin zuena oso gaizki zegoela eta inoiz ez zela gertatu behar. Etorkizunari begira, hasteko izan behar gea gertatutakoaren jabe, gaurko egunean jabe, zer gertatu zaigun eta
gaurko eguna nola ikusten dugu gertatutakoaren arabera. Guatxak esatazuna, gorrotuekin ez da lainoa. Gorrotua alde bat utzi eta, bueno, bakoitza besteen minan tokin jarri, gertaeran tokin, da orduan norbeak, karo, etxian pasa ez duenak bihar ez dakit nola, baina etxian pasa deunok, bakoitzak ze sufrimentu pasatzen etxian. Yo creo que la base de una buena convivencia es la memoria. Nadie tiene que olvidar lo que ha pasado aquí y la realidad. Las personas que han estado, digamos de alguna manera, de parte del terrorismo de ETA o que han apoyado eso, creo que deberían hacer una autocrítica y pensar qué es lo que han hecho mal para que esto no se vuelva a repetir nunca más. Niri gustatuko litzaidake Euskal Herriaren independentzia bultzatzeagatik prebisiblea dain bezala arazoak izango banitu, eman dezagun, Espainiako justiziarekin edo indar armatuekin, nire ideia berdinak ez dituen andoindar batek edo andoindar bat niregana hurbilduko balitz eta esango balit, zurekin egiten ari direna injustizia bat da. Nire ariketa litzateke andoindar horrek, nire ideiak ez dituen andoindar horrek, errespetuz bere ideiak defendituko balitu eta andoainen bestelako jazarpenen bat jasoko balu, ni beregana hurbiltzea eta esatea zurekin egiten ari direna injustizia bat da. Niri gutxienez horrelako andoin batean bizitzea gustatuko litzaidake. Niri gustatuko litzaidake etaren alde egon den andoaingo pertsona batek niregana momentu batean hurbiltzea, nirekin hitz egitera, galdetzera nola nagoen edo horrelako zerbait, eta baita ere nire sufrimendua onartzea. Ez da erresa izango, oso ez da erresa izango, baina nik uste dut hori lortu beharko genukela. Eta orduan, bakoitzak jarri behar du pixkat besteen azalian, eta nik uste alde hortatik pixkanaka elkar bizitza bat besteen gertaeran azalian jarrita. Es importante que todos eduquemos a nuestros hijos con responsabilidad. No educarles nunca ni en el rencor, ni en el odio, ni a personas, ni a ideologías, ni a ningún partido, ni a banderas, ni a estados. O sea, creo que la educación es fundamental, una educación libre y que puedan ellos decidir lo que quieren pensar cuando sean mayores. Ideologi guztien gainetik, partido politikoen gainetik, errespetuz, bata bestearen errespetuarekin, erreziprozitatearekin, bata bestearen iritziak errespetatuz, izan beharko litzakela oinarria elkar bizitza bati aurre egiteko. Eta hortarako zer dan nahitaezkoa, bakoitzaren jarrera baikorra. Creo que el informe es muy importante que toda la gente de Andoain lo lea y que hagan cada uno de ellos una pequeña reflexión de qué es lo que han podido hacer mal y causar daño a otra persona del pueblo.